Andrik ez daukenez biharrik, garbitxu bidugu gure auzokidean, hemen goizen bizidan auzokidean etxie. Uste dut bera etxien dauela, baina beti hau Moskor edo ez da burutu izan, beraz ondo pasako. Astia kresala hitzetana bizitzako udan etxik gabeak inoizko gari. Hi, we are the cleaning ladies. Okay. Alaitasunez mintzo gara eguzkitana naiz betiko asmo galduak gomutana Garizumako aizea heldu da Eko logon berri bat gaur. Jainkoari esker elkarrekin gara onazten da baino lehenago txarra Eta horri da baina Andrie, eta zan dasku badoiela, ze geratu da, dagoela sartute kontakto pagina baten, eta geratu dela tipo bategaz, dela gitarrista bat, eta geratu dela beragaz kafeak hartzeko. Hemen okerreko belaunaldikok ezertan asmatu ez dugunok norbere lotxazara durada dia gu geure azarduratzen bezala Betor biharkoa gaurkoa bezala. Bien, un topical conversation. Elegir algunos temas para hablar con diferentes Yo fui vocabularios. a muchas escuelas Ya, de lo sé. español. Siempre yo tengo umpteen libros de español. Bueno, eta harri bentseetan Andri ez dakit ikusi zuen, eta esauzku Bixer eta Barisekuen, osea, Eguena eta Barisekuen, garbitxu biherrien ingo dugula berari klasiek emon. Horran emongotzegu berai gazteazko klasiek, eta zoste igual nik emongotzezela bebai musika klasiek. Horran bihar ikusiko dugu ya egun. Esan dugu turna ingo garela. Orden batek sortzietatik amarretara klasik emon, eta besteik amarretatik amaixetara klasik emon. Gabiz hemen begiratzen autobusek domeka ontarako, eta Providentzetik Amherstera doin autobusak bitxusma kostatzen dauen. $55 bakoitzak, oina, hau ez da normala. Da 3 orduko viajia eta $55. Gainera esan notzuen Julianek erengo eskulak kotxien edo, eta ez dozku erantzun behar. Orduan hartu birko daguz 4 autobus juteko Amherstera. Eta taroi eguz, 3 maleta handi, 2 motxila eta mandolina bat, ez dakiz hain gogun. Eta ongo ez pelikula bat ikustera, eta hogena.